alkate nahi desunen ez edez. Bai, baina nondik hasiko gara, zer? Alkatetza del... Bai. Bale, ba, hartzeko ataren ondotzea ez hasiko gara du. Bada gukio. Bada gozer... Bueno, bigarren puntu, dekretu liburuz ezer badago, zeren komisioan ez bada komenta, no? Oso altza badeko gu. Hor zerrendatzen diren dekreton artean, azkena dago eta 18garrena deialdea bota duzuna. Eta erozu bota duzun dekretuan minez, 58garrena da. Matxoaren zikoa, bai, baina, claro, hori... esan dena behar du, a ver, claro, komisioan juntzan, baita ere, bideaz aparte, igartu osoko bidea baita ere. Zer gertatu da, komisio ostean, tipo horrek, GJLS jaunak, errekurso bat. Horren bideo horren inguruan, eta eskatu dau 10 eguneko epe berri bat alegazioak egiten. Orduan horregatik, azalpen gisa informazio gehiago gisa nik uste dimeian ikitzen, informazio berda. Ez da dekretu zerrendan joan beharreko, horrengo komisioan jungo da, baina azalpen gisa zergatik erdan sartu, igartua, osoko herribidea horregatik ere. Horan, 58garrenetik 57ra, horrengo... Bale, hori zan gale. Bale, gero itzingo du horretaz, bale. Bueno, hirugarrena nekanen zinegozioaren kargu hartzea. Bale, hau bueno, beste prozedura bat, igez beste talde batekin egin genuen antzera, bakizue, arteko plenoan aurreko zinegotziak baja hartu zuen, bueno, baja ematean genuen plenoan, bidari neban nik hauteskunde batzorde zentralera, ziurtagiria, agin bota zorionen zentralentziala, eta hemen dekogu kredentziala, lakutziko dizuet, nekan hemen daukagu, hemen dekogu kredentziala, eta baita ere, lehenoa baino lehen hau, idazkaian aurrean bete dauz, ondare aitorpena, hemen dago, martxoaren emezortzian egin dago ondare aitorpena, eta interes eta inkompatibilidade aitorpena, hemen dago betere, martxoaren emezortzikoa. Orduan betiko lez, badakizuten nik 79ko formula jarritzen dudala, orduan egane, formula berbera jarrituko dugu betiko lez. A ber, nik ekarriko eta zure lantzun, bale? A ber, zin egiten duzu edo hitza ematen duzu zure kontsentzia eta horreagatik gatikako udaleko zinegotzikarruko bete behar, zintxotasunez beteko dituzula. Erregeari leial eta konstituzioa gordeko eta gordearaziko duzula estatuko arau nagusi gisa. Bai, edesko aginduz, bere agiten. Orduan, bere zinteko aitorpena da juramendu agindu. Honen ziurtagiria, jasoko duenik, betiko lez, eskatzen duten formaltasunez, eta komunikabeko dutxot, juntalek erraten. Hemen ikan aurrera ja, posezin hartzen dago. Ekan erarmendia sartu zen, gatikako erajartako zinautzien zen, bai? Ongitorre. Listo. Bueno, laugarren puntua, oian gogo hemen argintzeko apurru zelandan, ez dakit ondo azalduta badago komisioan, azalduko dugu eta dagozen arazoak, hau onartzeko dagozen arazoak bere, azalduko duzku, azkeneko entera garenak kongo bateri egin dugun gara. Beste hori. Oian anostienik esango ditut. Azken nahi zuen. Duderan bat edo gero bat dago horretaz argituko dugu gero. Asuntoa zein izan da.
badakizue zuek behin-behineko onarpena eman ostean APOari, APOa Euskal Autonomia Erkidegoko Gasteiz joaten da, COPU deitzen zen, Comisión de Ordenación del Territorio delakoak onentzia jasotzen da. Eta bertara gerturatzen dira eskumen sektorialak dauzkaten alde desberdinak, ezta? Eta bertan, Bizkaiko Foru Aldundiko lurralde antolamenduaren ordezkariek mahai gainean jarri zuten Gatikako APOak hazkunde industrialik proposatzen ez zuela betetzen PTP-ak markatzen zituen minimoak. Kontua zein da, Mungialdeko lurralde arloko planak edo PTP-ak markatzen duela eskualde guztian eman behar den gutxieneko eta gehienezko jarduera ekonomikoetarako azalera bat markatzen dira. Eskualdeko. Área funcional, vamos. Mungialdeko área funcional. Esan beharrean, orokorrean eskualde guztirako izango direla, kasu honetan, egileek edo bertako ordezkariek edo beren erabakiz proposatu zutena izan zen. Zeintzuk dira eskualdean jarduera ekonomikoetarako eremuak dauzkaten udalerriak. Horiek dira Mungia eta Gatika. Utzi beharrean dana prest, behar bada Mungiak dana bere gain hartzeko, ezarriko dugu gutxieneko bat, bai Gatikarako eta bai Mungiarako proportzionala, esan nahi du. Mungiako minimoa asko handiagoa da Gatikako minimoa baino. Baina nolabait, Gatikari ere hasteko aukera hori ematen. Plangintza egin zenean eta bai parte hartze saioetan, baita gero aurrerakinean eskaini ziren aukera desberdinetan, ezen ikusi Gatikak jarduera ekonomikoetarako lur gehiago behar zuenik. Gaur egun dauzkazuen lurretan ere badaudelako oraindik ere garatzeke dauden lurzaiak. Eta hazkunde handiagoa ezalako momentuan aurreikusi. Horrez gain zer gertatzen da, Atzuribileiako poligonaren handitzeak eskatzen duela Gatikako aldetik Mungiarekin adostasun batetara heltzea, komunikazioak, sarrerak eta gauza guzti horiek badaude pabelloi batzuk, bizkatza bat udalerri bien artean dauzenak, baina esango genuke poligono beraren egitura nagusia Mungian daukala. Eta Gatikako alderantza hasteak suposatuko luke erdera salto balio estrategiko edo babes berezia, nekazaritzarako babes bereziko lurrak ikutzea. Uste dut gainera gaur egun lur horietan momentu honetan badagoela hitzarmen bat eta Bizkaiko Foru Aldundiak erabiltzen dituela horretarako, nekazaritzarako. Orduan, besterik gabe, gu plangintzarekin aurrera egin genuen eta hori horrela joan zen. Nik bertan esan nuen, hitza eman zigutenean, niri gehiagizkoa iruditzen zitzaidala, inposatzea udalerri bati gutxieneko jarduera ekonomikoetarako hazkunde bat izatea, are gehiago oraindik ere lurzai libreak geratzen zirenean garatutako lurzoruetan. Eta jasangarritasunari begira bai, ikusten baldin bazen herriak ez zeukala gehiago urbanizatzeko edo gehiago hazteko borondaterik, gehiagizkoa iruditzen zitzaidala nolabaiteko bete behar hori, ez? Eta bek izan ziaten. Ados egon da ere, PTP-ak hori esaten du, eta guk beharko genukeena da, Mungiak betetzen baldin badu eskualderako aurrikusita dagoen minimoa, ez daukagu guk arazorik, eta Gatikak ez du minimo hori egin beharko, beti ere Mungiak proposatzen duena minimo horretatik gainera baldin badago, esan nahi dut. Mungiak hartu beharko duke, berari ezarri zaion minimoa eta Gatikari ezarri zaion minimoa. Da, eskualde osoari ezarri zaion minimoa. Gauzak horrela, gero bildu nintzen Bizkaiko Foru Aldundiko arduradunekin eta horrek esan zearen.
ez dago pegarik ze mungiak hasierako onarpena eman dio apoari eta bere apoan proposatzen duen jarduera ekonomikoetarako hazkundea eskualde osorako markatzen den minimotik gora dago. Orduan, eurentzako ez dakar aldaketarik eta posible da eurek eskualdeko minimo hori euren gain hartzea eta gatikako horrela bere prozedura jarraitu izango luke eta behin betiko onarpena jaso. Baina guk nolabait beharko genuke udalerri bien akordio bat zeinetan mungiak adierazten duen prest dagoela eskualdeko minimo hori bere gain hartzeko. Eta dinotzuet, beraientzako ez da kalte, ze eurek proposatzen dutena badago ja minimo horretatik. Gora, bale? Osea, esan dut, baina egia da, euren borondatea agertu behar dutela, nolabait ofizializatzeko eurek proposatzen duten hazkunde horretan, formalki gatikako minimo hori ere hartzen dutela. Hartzen dutela berez, baina Bizkaiko Foru Aldundiak behin betiko onarpena emateko behar duena da, nolabaiteko ofizialtasun bat akordio horren. Eta horrekin bildu ginen gatikak eta mundiako arduradunekin, eta nik pizkatza bat hau azaldu nien. Eurek aldez aurretik kontakturen bat eduki zuten Bizkaiko Foru Aldundiarekin, baina ez zuten oso ondo ulertu kontua zein zen, nik hau orain txarran azaldu duan hau komentatu nien, eta esan zuten, horrela baldin bada, printzipioz eurek ez eukatela arazorik, eurentzako aldaketarik ez olako suposatzen, nolabait, ez? Eta euren plangintzak hori jasotzen zuela. Nik eskatu nien Bizkaiko Foru Aldundekoei mesedez, zirriborro bat bidaltzeko, bizkatza bat, akordio horrek zer nolako egitura izan behar zuen, edo ez, bizkatza bat, eurek zer onartuko luketen guri, behin betiko onarpena emateko, eta mungiari ere bere tramitazioan aurrera egitea bermatzeko. Eta hori da, nik udalera bidali nuena, udalak mungiako udalarekin adostu beharreko testua dana. Eta hori da uste dut bidali zaizuena. Bai. Horrarte nire azalpena. Galderarik badekazue? Igual nik aztertu, nire atletik komentatzen dut apurren. Formaren atletik. Egia da, nik ere batxarro horretan egon nintzen mungian, baina, hau ez da ohikoa niretzako ere, gauza hauek egitea, langintza batean, konbenio, nik tratamiento juridiko bat, hauek konbenio interadministratibo tratamentoa baten diote, baina nik uste dut konbenio organizatuko dela zuzenean. Ez dakit gogoz konbenio organizatuko da, edo ez, baina, nik pentsatzen du, baina, konbenio interadministratiboa niretzako ez da. Egia da baita ere juridikoki 4 urte aipatzen dituela, eta gero beste 4 prorrogatzeko. Hori alkatearen legegintzaldi haratago da. Orduan, habilitadaren nik pentsatzen du, bere horan sartu bat dela asuntoa. Bai, hori da. Gero, formaren aldetik, martxoaren 5ean nik bidali neban. Eta nik berbein dut alkatesaren idazkariagaz, eta alkatesaren idazkariak, mundikoak esan dit, martxoaren 5ean bertan, egun berberean, utzi ziola alkatesari hitzarmen zerrekoa. 20 egun pasatu ez. Azkarregi edo ez azkarregi. Horretaz aparte, hemen ere, egia da, aldaketa batzuk egin behar dira. 124.4 de la ley de bases, esto es el 22 y 47.2 LL. Nik uste dut, konbenio urbanistikoa delako, maioria absoluto bat behar. Gauza hauek onartzeko. Eta gero ja, azkenengoa, zalantzak ere eduki genituen honetan, 5. exponendoan, ibiltzen dau, en el documento de aprobación provisional de la revisión, mantiene como suelo industrial lo ya edificado, renuncia a crear nuevas reservas de suelo para actividades económicas y limita el crecimiento a las parcelas variantes existentes, lo que supone 0,23 hectáreas de suelo destinadas a actividades económicas, cifra inferior al mínimo 3,75 establecidas en el PTP. A ver, gustatu jana, agitari dago, 2006an onartu bazan PTP-a, ikusi bat zela ikuko mailuita mauz, elusoru klasifikatzen moduan. Osea, horre nik uste dut, guelte bat eman behar berriora iraganari, eta kokuan gogoratzen zehar, eta hori nola esan zuten, ja, pero eske
Claro. La norma dice lo que dice. Claro, pero te doy una solución. Sí, A ver, ya, es que, a ver. Ja, bai, soluzioa da, bai, konbenioa. Bi aukera dauzkazu. Aukera bat daukazu, lurzoru, jarduera ekonomikoetarako lurzorua markatzea, baina hori momentuan udalak ez zuen nahi izan. Eta ez zuen nahi izan, ez espreski ez zuelako jarduera ekonomikoetarako lurzorurik nahi. Baina irizpideetan eta aukeratu ziren bideetan eta aukeratu ziren lehentasunetan ez dalako horren inguruko behar izanik aipatu. Eta horrek esaten dute, bueno, badago modu bat hau aurrera ateratzeko. Ze euren kezka da eremu funtzionalak edo eskualdeak bai izatea garapen jarduera ekonomikoetarako garapenerako lurrak. Eta hori bermatzen da. Oin, zuek esan ditu, Gatikako udalak eta Mungiako udalak ez baduzue adostasunik lortzen. Eta ez bazarete gai, zuen artean akordio batetara llegatzeko, barduan berriro ere... Osa, esan nahi badago beste... Danatan, gauza bat ez dut ulertzen. Ze adostu behar dugu inposatuta bada zorria? Konponketa eta guk ez dugu ikutu idatzitako hori Mungiara bidali dana eta itxi duena handi gara. Baina eske ez da. Guk ez dugu bidali eta gu ez gara jo negoziatzen ezer... Baina ez da negoziaketa bat, da akordio batetara heltzea. Akordio bat da dago, agindu bat da. Ez agindu bat. Baina guk ez badugu hori onartzen, apoa badik edatzen gara. Gatikak ez badu hori onartzen, egin dezakena da, aldaketa batekin apoa, eta jarduera ekonomikoetarako 3,3 hori jarri. Baina da gauza bat izan baina orduan guk ez nire nintzen egon ere, baina apoa egin zanean edo bideratu zanean, suposatzen dut, egin zela ikerketa bat, zer behar zuen suposatzen dut. Bai. Zuk esan duzun bezala, guk badugu ja jarduera ekonomikoetarako orain martxan ez dauden tokiak, bale? Bale. Orduan, zertarako jarriko dugu apo batean? Hor, beste aktivitate ekonomikoak oraindik badaukagu, baina horrek ez du esan nahi, que andamos sobrados de todo, eta ez dakigu hemendik 5 urtera zer beharko dugun. Orduan, esan nahi du, Mikel Endino moduan, ez da izan, bueno, beitu, hau nahi baduzue, egin behar duzue hori. Hori ez da konbenio bat. Hori da, a ber, hau lortzeko, hau bete behar duzue. Eurek ematen dizutena da, ez da horrela, oza, esan nahi dut. Eta inposaketa bat estraik uste maldin baduzue, ez dakit... Ez, ulertu nahi dut ez, hori da. Bai diputazio eta bai Eusko Jaurlaritzak, direktrisak eta eurek antolatu behar da bez, inposaketa da beti. Zegoiti datorren gauza bat, da? Ezen planteatu inposaketa bat moduan. Planteatu zanean, Gatikak egin zuenean hausnarketa zeintzuk ziren behar esanak ezen hau detektatu eta plana horregatik joan da horrela. Eta zuk horrela defendatu duzu. Derrigorrezkoa da guk luzai hori izaikatzea eta eurek esan zuten. Hombre, printzipioz plangintza zuen gainetik dago eta hori ezartzen du. Orain, eskualdean badagoen ez minimoa bermatuta, akordio batetara heltzen bazarete eta Mungiak bere adostasuna agertzen baldin badu minimo hori euren gain hartzen duela bere zeure proposatzen duten hazkundeak betetzen du bai Mungiakoa eta bai Gatikakoa, orduan da formaltasun kontu bat. Mungiako da era, baina, bueno, ez da, oza, ez da nahi dut. Suposatzen dut gauza asko ziko dituzela aman komunean, bideak, hasiko dira alde baten eta baitu beste baten, esan nahi dut. Depende nor behar duen bidea edo ez. Holan egiten dira mendutroak. Nik ez zuen aldetik eta esfortzu bat eskatu behar. Batzar beratan hasi zaiten hori. Esan nahi dut, hobea litzateke horrelakorik egin behar ez izatea, baina, bueno, nire eskakintasunean eta erlazioetan sartu nahi izan gabe, ni tekniko moduan iruditzen zaitala oso irteera
logikoa. Eskualderako minimo bat behar baldin bada, eta udalerri batek hori betetzen baldin badu, besteak izagatik inposatuko diot besteak ez duenean hori aurreikusi. Konponbide bat ematearen hori, nolabait, formaltasun bat ematen dugu. Hori ulertzen da, baina geratzen badira eure, konpontzeko, konbenio modeloa eta gauzak hori agintzeko, eta hori digaren berbetan segidu behar da horretaz? Mikel, baina nik uste papel horrekin, bai udaletxe bat eta bai bestea, jesarri behar zaretela, eta esan, bueno, honek hau esaten du. Zerbaitetan, baina jesarri ginen, eukigabe zirriborroa, eta geratu ginen bilera horretan izan zen, bidaliko geniela zirriborroa, Bizkaiko Foru Aldundiari eskatuko geniola mesedez eurek esateko gutxi gara bera zer behar duten eurek haudez blokeatzeko, eta guk bai zuek eta bai eurek aztertuko zenutela zirriborroa, eta zuen juridikoek arazorik ikusten ez bazuten, hori adostuko zenutela eta sinatuko zenutela. Hola, nazi ginen. Ikerre zuzenean bideli zuen mugira, hola data. Hori ondo da, baina geratzen gara, gure lana edo gure aurrera jaotea asuntuaz edo geratzea mungin eskuan lotu da, osea, gedor. Bueno, baina deitu behar duzu eta bizkatza jarraitu asuntoa, ez dakit. Ez dut uste, nik ez nuen antzeman deitu duztu eurek, baina erabaki hartzeko aurreko egunean. Deitu ez dute deitu mungikoak ona. Mungikoak ez dabe deitu hartate ona. Nik ez dut azaldu inori eta ni enteren azuzak. Nirekin ez dute berbein mungiko inor. Mungiko daleko inor, idazkariagaz berbein behar dutenak, eta nik berbein dut idazkariagaz. Pero bueno, ofizialki nirekin ez da inor ez da berbein mungiko daletik. Etxo, gaur deitu diot idazkariak. Bertan bera garatzen da. Ojala, komentatu dudanak, martxoaren bostean, alkateari jakin arazi zaila. Eta ez dugu, ez da idatzi, ez da telefono nik ofizialki, ez dut eduki berritik mungiaren parte. Ez da bertan bera. Zuek erabaki dezakezu eta nik uste dute hori ondo dagoela, plenoak berak erabakitzea. Bueno, konponbidearekin ados gaude, ikusten dugu hau aukera bakarra da, ez dago aukera zino aldaketa legaztea. Oki dugun modeloa diktamina gendu, baina orain ez deko modelo hori. Ze adostu behar da. A ber, esan nahi duena da, ez da modelo itxi bat. Hori da proposamen bat, edokin zirriborroa hori edo horreli zerbait erantzi edo kendu edo dala papel de trabajo. Ulertzeko, mungiak edo aldaketak edo epilak. Edo zuen? Gutez, mungiak eman behar dut. Segun bidali diego hauzeia, eta hemen aldaketa batzuk nik ezakit zer bidali diazu. Ni bidali diaz, zu bidali izan. Baina nik bidali dizu. Bota begiratu bat, zuen artean itxegin, horretara noa. Dala, zirriborro bat. Parkatu esatea baina, baina nik uste dut irigintza hitzarmen hauek edo komerio interadministratibo hauek zoikoak direnak ze hau ez da normala. Nik uste dut zuen abokatuak, Beristain padre eta alaba bintzat nirekin berbeitea gustatuko litzera. Esango die. Baina askatasuna daukazu, beti euki duzu. Hau ez da normala. Hau itxarren hau salgo zueneko itenbida. Kontatuko, eskizu zer egiten Claro, es que baina ulertzen da, ez? Ulertzen da, baina horretaz aparte, mungiaren partetik, okeia edo zerbait, erantzukako duten. Baina zuek bebai. Zuek plena bezala bebai. Baina guk erabakirik hartzeko... Lehenengo gugia, zehaloz esan eta belaz. Zenzuk esan dozu zirriko bat dela. Zer? Esan dozu zirriko bat dela, ez mojadora da. Claro, eta gainera guk eskatutako zerbait. Zeurek ez ziruten esan, zela Segunda, baina nik esan dio, mesedez,
bidaliko diguzu ez zirriborro bat zuek zer onartuko zenuketen, eta orduan bidali ziguten hau. Baina zuek begira, zan nahi dut, irekita dagoela, zuek beste zerbait sartu nahi baduzue, zerbaitekin ez bazaudete eroso esaten den zerbaitekin, eta besteak berdin. Zan nahi dut. Argi da. Mungiari insistitu da zaila. Honei buruz. Galderari. Arautegi 2016koa da, ez? Zelan apoa inbeste urtetan garatzen zelan ez jagatikako apoan dokumentazioan hau aurrikusi o... Momentuan egia zen, ezalako aipatu behar izanik zanik, eta nik ulertzen duen, bezaten dut ni naizelako azkenean taldeko burua. Nik ulertzen duen, eremu funtzionalean egonda nahikoa zala. Gero, eurek esan dute ezet, horregatik nik esan nio, eta hau inposatzea udalerri txiki bati ez da gehiagizkoa, eta esan zuten, momentuan ere alegazio bat egin zezakeen udalak ez zuela bere gain hartu nahi minimorik, adibidez, ez? Azkenean eurek mesede bezala ikusi zuten zerbait, esan daiteke azkenean kalte izatea. Eta hori, batzutan ere gertatzen da. Nik horrela ikusi nuen, argi dago ez dela horrela. Eurek minimo hori betetzearen behar izana ikusten zuten. Edo behintzat, aipatutakoa eskualdean ondokoak esatea minimoa eurek aztertuko zutela edo onartuko zutela. Eta gainontzeko herriek ez daukate... Ez daukate jarduera ekonomikoetarako poligonorik. Bakio bai. Bai, baina ez dauka... Meñaka bere sartzen da belakon zaile bat. Meñakan zero. Hori fijo. Duda neukan, Zuriz eta Meñakak ez daukate hori fijo. Igual bai daukate, eremu, gauza, Meñakana dago jarduera ekonomikoetarako lursail bat, baina ez poligono bat azkundea planteatzen. Azkenean, holako PTP-ak azkunde minimo bat esartzeko, 3 hektaria dira, ez dira 50.000 metro karratu. Horretarako auki behar duzu jatorrian zuk ere zer potentea. Dagoelako fabrika txiki bat, ezin diozu ondoan horrelako 50.000 metroko eremu bat jarri, inposatu, vamos. Nik ez dakit oso zer boskatu behar dugun arain hemen, zer boskatu dugun, ez du boskatu dugun... Nik uste, igual egin behar kosan nuketa dara, adostu edo onartu mungiarekin akordio batetara ailegatzea, hau bide honetatik bideratzeko. Edo, beste aukera, Jakin bako da, zen dako akordioa da. Alditararbi, borgadore bat da eta mundialen erantzuna behar du. Ni politikoki ezintasun handia ikusten dut, zer boskatu behar dudan, zeri eman behar erantzun behar dugu mundiak edo, ados dagoen zirriborro honegaz edo aldaketak plantatzen dituen edo zerbait, bale? Baina bintzat orain badakizuen non bideotarra, eta zer da. Eta hitzarmen honek zer eragindeko behin-behinean onartu da apoarekin, gatikan. Hitzarmen hori ez dago aurrera, apoa bertan bera geratuko ditzake? Geratuta dago, ez dago aurrera biderik bere. Ez dut egingo, behin-betiko onarpena ezin dute eman, edo akordio hau, edo lanean modifikatu. Hori da, lursaila jarri, lursail ekonomikoa jarri gure apoan, edo mungiarekin hitzarmen hori. Eta azkarrena da mungiarekin konbenio bat egin. Aparentemente bai, baina ez dakit ikusten duten zintomanez, mungi gerteko prisarik, mungi gehita dugu. Baina besteak prozedura luzago. Guko boste sartzea horren planmentzen. Eta azken galdera bat, ez dakit, galdera honek hitzarmen setasunak jakin gabe, ze ondorio, ze bete behar ekarriko lizkioke gatikari hitzarmen horrek,
ez txartan. Bete beharrik ez, eta eskubidik ez. Eta eurentzako ez. Hona, dokumentu dut bat. Bueno, da, dokumentu bat, dokumentu horrek esaten duen bakarra da, edo esan behar duen bakarra da, Norma betetzen duela. Hori, mungiak bere gain hartzen duela eskualderako ezarritako minimo horrena. Ez dago zintzen egitea. Politikoki berreztu behar dugu, arautegia finkatzen duena. Politiko... Ez que arautegiak esaten duena da, gatikak ere 3,3 jarri behar duela. Ez dudan ez jarri, baina ondokoak hori baino gehiago jarri duenez, utzi guzu konpentsatzen, utzi guzu justifikatzen, eskualdeko PTP-a betetzen dela, eskualdeko jarduera ekonomikoetarako azalera minimoa bermatuta dagoelako. Hori da... kontzeptua hori da. Orduan gatika badeko bete behar bat, ez? Behar dugu dokumentu hori aurrera bidekoakoarekin. Dokumentu hori edo... Jarduera ekonomikoetarako eremua handitu. Horrek dakarrenarekin. Dauden lurra zirenak izan da eta dana. Eta gero, hori, kasu horretan, kompatibilizazio plan bat idatzi beharko zenukete, zezuek ez daukazuen modurik eremu hori aurrera ateratzeko, mungiako akordioarekin ez bada. Ze bide sarea eta poligonoko pabelloi batik ere udalerrien artean daude. Derrigorrean. Realitatea horrelakoa da, udalerria, badakizu poligonoa zeharkatzen du horrela udalerri bien muga. Funtzionalki mungiatik funtzionatzen dute, baina parte bat gatikako lurretan dago. Hori hasteko, funtzionalki ere berdin izango dute bestearen behar, ez dakit oso ondo ikusten da. Bale. Eskerrik asko. Ez dago zergatik. Zuek beste zerbait? Hala bat. Zerbait egin behar balizat. Laburatu da, ez? Bueno. Hori, urrengo urrata, guk itzartu dugu mungiak... Insistiko, nik mungiaren insistiko hogei egunetan ez duela, nik ez dut izan dugu, hau egina dagoela. Ikusten dokumentazioa, bai ikusten genuen hitzarmenean, dauz parrafoak errepikatuta, eta holan dokumentua bera, ez du zerua ematen. Eta horretik, esan zen, hau apurbet igual bide, boskatuko dugu baietz oneri, gino eta apurbet eta hori izan gauza, ez? Ikusten da dela, borradore bat, edo, eta, hori izan komentatu. Baina guk egindako gozo bat ez? Ez. Diputazioak eta Oian eta hauegan egordez delegatu gauzen. Oian eta hauegan delegatu eta oian eta hau bidari. Izuzenean, mungiara bidari. Azaldu bat moduan, mungiara bidari. Arautegi bat izana ez dakizera nezan aldo ikusio. Hori galdetu diot oianen. Eta nik bai. Ja. Hori ikusi bazan, esan mungiarekin esan. Hori ja, orain ja, zer berri, zer berri. Bueno, hola, da asuntzen. Insistuko dugu, taldea eta bestea. Zer? Bela. A ver, esaten daren mungiak. Puña. Erantzungo, de? Claro, eta insistitu, bai. Vale. Venga. Volvemos con
komisioan aipatu genuen hau, eta Bosgarren puntua. Bai, bosgarren puntua. Horrek, eskara egin eban, bidegan, Basile ondoan dagoen... Igatuako dira? Ez. Igatuako jarraitzen du... Gero nahi badezu, epe luzetu inda. gero eskarak eta galdera nahi badezu. Bai. Hau komisioan, bakizute hasierako akordio hartu genuela, eta orduan informazio publiko egon da. Eta informazio publiko horretan, deko galde batetik hasierako eskaera, JBGL-ren hasierako eskaera, eta alegazioak egin dituna JLL jauna, ez? Nik horiek hartuta, nik informea egin dut, eta nik aztertu ditut, batak hartu dituena, alegatu dituena, eta besteak alegatu dituena. Nire iritziz, bataren alegazio eta bestearen alegazio ikusita, bide hori pribatu da. Hori nire informea da. Egia da, ez duzitzai dela, komisioan esatean. Zer, klar, hauek, quórum de votación delakoari buruz, hauek, claro, alteración de la calificación jurídica de los bienes de dominio público, reglamento de bienes, y el artículo 22 y el 47 de la ley de bases requieren mayoría absoluta. Orduan, horretik txostena baita ere bidali dut, gutxieneko bote egon bidez. Orduan, diktaminatu zen, eta udalgobernuaren proposamena zen, hori, inventarioan dagoen kalifikazioa zuzentzea, zen inventarioan ez da gertzen, bideen inventarioan ez da gertzen, eta planoan ere esan markatzen bien de dominio publiko moduan, eta udalgobernuaren proposamena diktaminatu zen komisioan, izan zen, herri bide publiko aitortzea, izaera aitortzea, bide hori. Horrekin junta diktamena, eta diktamena horrekin junta, eta badakazue nire txostena hor dago baita ere, orduen, bustatu ingo dugu, orain bazkatzera pasatuko dugu, diktamena... Bozkatuko dugu ja publikoa jarraitzen duen? Diktamena izan zen, hau batez EAJ-koak eta GTI-koak eta Bilduko zinegotzia aztenitu gintzen. Orduan, udalgobernuaren proposamena da, inventarioan sartzea, bide hau, herri bide moduan. Baina ez dut txosten juridikoan kontrakoa argudiatzen duzu. Nik alegazio batzuk eta beste batzuk aitortuta, nik hori iristen dut. Eta gobernu taldeak zergatik proposatzen du bide publiko izan? Ni adibidez, bizi guztien txikitatik pasan nazelako hortik, herribidea izan da, baina egiten genituen eskursioak onagora etortzeko labegatik. Lenguan egon nintzen bere lenguzinarekin, gogoratzen dozu, Idoia Larrazabalekin, hori da, hori da, ez dakizen eta esan zuen, eske orain zelako ojeta eta bere familiaga da, eske hor sekula ez da izan pribatua, inork ez du esan, beti pasatu gara hortik, eske hemen ez dago jende gehiago dolakoa, baina zu zara afektatua, baina eske beti izan da publikoa, herribidea beti izan da. Eta orain umeak ez da bitzaren beste, baina gu txikitan, joaten ginen, oinez, leku guztietara, ibiltzen ginen bide guztietatik, zuan oinago aldatuko dozu, txikitan hemen. Bide ganetik handikatzetik, herribide guztietatik ibiltzen ginen. Errepidetik beharrean, herribide guztietatik, eta hori, beti izan da, ni 55 urte dekotaz. Eta tipo hori ez da atikatik ibili, eta orain dator, eta orain dino bere adala dana. Ostras, ez dakit. Nik ez dut personalizatzen. Ez, ni personalizatzen, berez, baina eske nik ezagutzen dut hori nazala zelako. Baina guk udalgobernu modun intenta berduna da herritasuna lortu, bide guzti ikastzekero gertatzen dire, arazoak, hori, oztopatzen danen pasoa, pasaran kasuan, jente pila bat geratzen da, bide barik. Ez deko nondik joanik, herribide bat horretik dira, jente askoteko lako. Eta hor, 7 pertsona horren inguruan ikutzen dotzena herribideari terreno degezenagan, batek daño ez interesatzolako iztea, ez dakit orain. Baina beste guztia den, herribidea izan dela beti eta hola dela. Naiz eta ez presenta bideak edo esan ez dela, edo hori diskusiñan horrez gara sartuko, baina guk defendi dugu herribidetasun hori hasta el final.
Alan erabili dugulako beti. Ze horretarako goz ganera. Udaletxen horretarako goz. Aunque batzuk pentsa horretarako ez da zela, baina, Orduan hori da, postura ja saldu dago da, bakarriz. Zurike ez dugu pixkat azaltzeko nondik argudiatu duzun hori. Bere alegazioak aipatu ditzen moduan, betak aipatzen dago jabego erregistroaz aparte, registrorako bideaz aparte, plano batzuk aurkezten ditu. Plano ezberdinak, egonko fotoak, Instituto Geográfico Español, txostenean daudenak. Zortzi bat aipamen egiten ditut. Plan ezberdinak, gero baita enpresa baten, espezialitatua den enpresa baten eta hori, eta gero gatikako inventarioa baita ere. Baina, nik betiko lez, nik hori iristen dio. Baina, klaro, nik txostena egiten dut, eta beti ipintzen dut, dena den, nik ez ditut akordiak hartzen, nik txosten hau da, eta zure gudego batzarkidea, erabakiak iko zuen. Bestea bakarrik jabe horren biztoko kontak aurkezten ditu. Gero, bai, plano kallejero bat ipintzen dau senda ipintzen da bela eta hori, baina honek ezke aipatzeak den, hasta plan hori aipatzen du, eta hori plan hori, JLL jauna. Osa, nik txosten hori da. Bai, espediente hauek oso komplezoak dira, esan dizuet, nik aurretikan espediente hauek oso komplezoak direla. Badakigu iraganean ere eduki ditugu hauetakoak eta oso komplezoak dira espediente hauek. Danai ados jartzea oso nekeza da. Baina, zuek erabildu duzu. Orduan, bozkatuko dugu, bilduko. Abstenituko gara. Zuek abstentzioa, GTikoak, hiru boto alde, EJ-koa zer egin zuen. Ba, EJ-ak bere baietz bozkatzen dau, eta, bueno, gure argudioak dira, hori, apur bat alkateak esan dauena, ez? Kasu honetan, badaue pertsona bat, froga batzuk ekarri dauzena, baina gero badauz, herriko beste zazpi hausotar esaten dauriena kontrakoa, eta, mundu guztiak ez dako aukera igual berez dokumentazioa edo abokatu bat hartzeko, edo, hor bere badau zaurgarritasun puntu bat, eta, kasu honetan gure aurre daukoak, esanekoa, eta, herrian herritarrok ikusitakoa bere kontuan hartzen dugu, naiz eta abokatu bat, igual ez egon beste auzotar horietaz. Iker guk ere nahiko nuke pixkara azaldu gure abstentzioa, eta egoera, ez da nahi dut. Gure ordezkari juridikoak egiten dut txosten bat, printzipioz, legalitatean oinarritutakoa, norabide batean. Herritarrek eta beste norabide batean. Erabaki politiko bat hartzea zentzu horretan tresna gabe geratzen gara, neurri batez. Printzipioz duk egin dituzun txostenetan eta fidatzen gara eta oinarritzen gara. Herritarrek eta gobernu taldeak planteatzen duena eta mahai gainean jartzen duena oso logikoa da ere. Orain, denboratzear eman den erabilera bide baten inguruan ez da nahi du ze egoeratan dagoen bide hori, barkatu? Ez dakit. Baina azke, kontuan momenturen batean inventarioari eutzi beharko diogu behingoz eta porque gertatuko zaigu, egoera honetan hainbatetan, de hecho gero daukagu beba itzeiteko beste horren gainean. Eta gara, politikoki horako momentu batean orain dela ez asko gai epatu zenuen kasuren bat edo epaitegitan bukatu bat zara. Balean epaitegitan bukatzen dira kasu honetan. Zei bilbide deko honek, hemen erabakitzen da eribide izatea erabakitzen. Momentuz, gehiengo absolutoz, zei boto egotik esalde eta jakin erazingo diegu bai JBGL-eri eta bai JLL-eri. Eta, claro, aukera daukate, recurso de reposición ipintzeko edo recurso contencioso. Recurso de reposición ipintzen badabe, hemen ebatzi behar dugu, zein plenoa jartu dago akordea. Osa, que berriro, aparte,
resolver el recurso si se pone, ez dakit ipiniko da bezan. Kontentzizua, hori bakoitzaren, hori norbara eurak, guk, horregatik esan dut, espediente hauek oso komplexuak direla. Iradonen ere gondizez gauza hauek eta bide pazifikoak oso zailak, kaso hauetan, nintzen dira laguntan. Claro, nik ulertzen dut bete ere itxasok esan duen. Nik txosten egin dut, batak eta besteak elegatu duten inguruan. Claro. Baina, bueno, hori da, asentzen geno dena, maioria absoluta gonda, 6 bote egon direz, aurrera akordioarekin eta notifikatzen dugu akordioa, bi parte interesatu hau. Eta gero, beste puntero bat dago, urgentzi egin beharko genuen horretik edo ez? Bai, urgentzia gura EAJ-ko ez dakit, zuen proposatu neka duzu, horrela direzpema diko zuen. Martxoaren hori esatuko datu zuen. Bidali duzue... Bai. Ikaretan du martxoaren 31an, trans ikusgarritasunen nazioarteko eguna dela eta bueno, ez bakarrik azaltzen dut apur bat, norbaitek ez badu ikusi, hori eskatu genuen, 31an dalez hilabete honetan, urgentziaz bozkatu alizateko eta plenora sartzeako posible bazan. Bozkatuko dugu urgentzia gura duzu, eta zure. Adierazpen. Bai, adierazpena. Hori, onartzea zer ginen zure bildukoak? Bai. Jeteikoak? Bai. Zure alde. Orduan, zeigarren puntu gisa, saltzen dugu urgentzia, onartzen dugu gau batez, eta ja bai, urgentzia gura adierazpena. Adierazpen instituzionala, Berdinduren manifestua martxoaren 31an trans ikusgarritasun nazioarteko egunean. Martxoaren 31an trans ikusgarritasunaren nazioarteko eguna ospatzen dugu. Egun hori funtsezkoa da trans pertsonen errealitatea, duintasuna eta eskubideak aitortzeko. Bai eta gizarte, sexu eta edo genero identifikatzeko edozein diskriminazio moduren aurrean sentsibilizatzen jarraitzeko ere. Azken urteotan aurrerapen nabarmenak egin dira transen eskubideen aitorpen juridikoan, bai nazioartean, bai estatuan eta autonomian. Alde batetik, trans pertsonen berdintasun erreal eta eraginkorrerako eta LGTBI eskubideak bermatzeko legea, eta bestetik genero identitateagatik ez baztertzeari eta Euskadin trans pertsonen eskubideak aitortzeari buruzko 4/2024 legea onartzea urrats sendoa izan da legezko berdintasuna sendotzeko bidean. Hala ere, arau esparru bermatzaile bat egotearekin batera, ura modu eraginkorrean aplikatu behar da eta trans pertsona guztien eta haien inguruneen ongizatea sustatuko duen gizarte konpromiso iraunkor bat izan behar da. Ikusgarritasuna ez da soilik gai simboliko bat, babesteko, aitortzeko eta gizartea eraldatzeko tresna bat da. Trans errealitateak ikusaraztea lagungarria da aurreritzie aurre egiteko, estereotipoak desmontatzeko eta bizitzako esparru guztietan ingurune seguruak sortzeko. Ikusgarritasun horrek belaunaldi guztiak hartu behar ditu barne, trans txikien, helduen eta adinekoen esperientziak aitortuz. Eta horietako bakoitzak babesa, errespetua eta laguntza egokia izatea bermatuz. Berdindu LGTBI Euskal Zerbitzutik Eusko Jaurlaritzak sustatuta trans pertsonen eskubideak defendatu eta sustatzeko konpromisoa berretsi nahi dugu, baita behar dutenei laguntza eta babesa emateko ere. Euskal gizarte osoa animatzen dugu komunitate inklusibo bat eraikitzen jarraitzera, aniztasuna balio demokratiko gisa eta erabateko bizikidetzaren oinarri gisa uler dadin. Aniztasunak gizarte gisa indartzen gaitu, pertsona guztien eskubideak bermatzea ez da aukera bat, erantzunkizun kolektibo bat baizik. Zike pasazen, nik aldaketa batzuk ikusi dut, aldaketa batzuk jantzen ditut.
Bale, honintzek, irakurri da, nik jasoko dau bera pasatu dit, eta hortan hemen daukat ez, zera, adierazpen instituzionala. Honintzek irakurri duna, zorionez grabatuta dago, zen nik ni daukaten agirietan eta ere honintzek irakurri duenean, antzeko dira, baina aldaketa gara. Baina, bueno, zaki zertatu da. Bale. Honintzek irakurritako adierazpena. Kostatu dugu atxikimendu ematea orduan eagotakoa. Hoi bakatu bitu. Bai. Bitu aduz jetikoak. Eta eagotakoak izan zuen, hau batez orduan. Hau batez onartzen dauze. Adierazpena. Eta, urrengo punktura bat atena josuna. Bueno, eskaerak eta galdera. Geureak lehenengo, eta gero azalgo dut. Zer komentatu duzu edo? Eskaerak eta galdera garen. Ugabeko zenbait kontu. Batzordetan, igartu aurreko baserrialan bidea eta diktaminatu zen, gai horrenetik kendu da, eta azalpen labur bat eman zaigu, eta dela aztetek eta piko egin batzordeetan, eta zer gertatu den. Bueno, bidali dizuet honek GJLS egindako recurso de reposición hori, dizute, parteatzen emandako ebazpena. Non didatu da? Hau, iriki genuenean igartu horreko akordioa abentan hartu guen. Abentuan 23 goizean izan zen pleno batean. Hasierako. Orduan gero, aurreko prozeduraldez, 20 eguneko entzunaldi audientzia mantzak, informazio publiko epinida boletinean, eta, orduan, entzunaldia amaitu baino, lau bat egun baino lehen hau, tipo hau, recursoa ipine banak, udalera etorri zen, nirekin egon zan bertetan, zalantzan zegoen ampliación de plazo bat eskatu edo ez, baina azkenean eskatu egin zuen. Alegazio epea handitze bat eskatu zen. Gero, ez dakit gehiago fidatu nahi zen abeta bengan, edo gehiago fidatzen nahi zen abeta bengan, baina okur azkenean ematen du inusente moduan geratu nahi zelanik. Ze tipo honek, informazio. Ematen tipo honek, epea eman genion, 10 eguneko epea honek alegazioak egiteko, handitu egin genion epea, baina tipo honek esan zion nire lankideari. Egun baten, ostegun baten sartu zuen eskara, eta nire lankideari barikoan esan etzon astelenean bera edo beste familiaren bat, pasako zela udaletik jakina azten hori jasotzea. Nik hemen 11 urte daramaz, ez da ohiko prozedura, ze azken ginean guretzako hoberena da certificado con acoso de recibo. Baina, gauz horiek egin direz. Ze, guk, azken ginean, herri txiki bat da, hauetariko asko ezagutzen dugu, hauetariko asko esaten dutenean. Eso, gaur ezin du, baina eguaztenean pasako naze notifikazioa. Hauetako asko, hauetako batzuk erretarrak, susteneko harremana daukagunak etorri egiten dire, eta jakina azpena jaso egiten. Eta guk, zertifikado gauza de recibo bidali beharrean, guk ematen ditzagu jakina azpena. Eta askotan sinatu egin dute notifikazioa. Tipo honek, esan etorri, ez da astelenean, ez da asteartean, ez da egoaztenean, ez da barikuan, ez da datorren astean, horrengo astean. Ordan, claro, empiezan a decir, ¿qué pasa contigo? No, es que no me has notificado, no he podido pasar por lo que sea, pero tú no me has notificado, digo, vale. Ordan, nik esan zon, berbein non kontrapartearen GSS-ren abokatua betare, GSS-koak betare, beste hauzotar, abokatua deko, eta esplikau nintzen asuntoek. Eta esan nintzen, abokatuak esan ulertu zen, eta esan, eta zai udaren partetik, notifikau dituzue, berriro, baina, acuse de recibo, eta naizela acuse de recibo famoso, eta,
Orduan nik berari tipo honi esan etzon, deitu nion esan etzon, mira, jasoko duzu berriro, beste 10 egun, jakin deizun dekretua, urtarrilan bidalitako bere izango dela. Eta, claro, orduan ipintzen dizu, hori, epea ipintzen zuen, otsailaren 5. Besos que, claro, nik hori izan da, claro, hori nik notifikatu egin nion. Claro, notifikatzerakoan, pues, errekurtsoak ipintzen dituzuz, claro. Hori ipintzen dituzu errekurtsoak, agian akatza nik egin eban. Igual ez nituen rekurtso horiek ipintzera, claro. Horbaiteke nik akatza egiten, baina berak alegatu duena, epea hostias, txo. Egia da, hori ipini dugu otsailaren 5, hori ipini dugu, zuk esan zeniolako, nire lankideari, astelen horretan etorriko zinela, horretina, eta gu fidatu inberat. La legislación vigente, como se dice, ¿no? Sí, lo que quieras, pero la legislación vigente es la legislación vigente, entonces pues vale. Nik hortikan ikusi dut, jurisprudentzia, abokatuekin konsultatu y tal, pues tiene las de ganar. Entonces, pues mira. Akatari esan dut que tiene las de ganar, eta orduan, mira. Ebatzin dugu recurso de reposición onartu, berak esaten duen moduan beste dekreto batekin beste 10 egun lehenago emon, eta 2 dekreto egin dugu, alde baten. Estimando su recurso de reposición, eta beste alde batetik, ematen beste 10 egun, notifikazioaren enviar a Muneti, pero ya con certificado con acuse de recibo, ya, que ponga el acuse de recibo, 10 egunetan, alegazioak egiten, ¿vale? Inocente, vale, que me fíe de los vecinos también, a partir de ahora todo con certificado con acuse de recibo, pero es que gauzak ez dira lan. Gaur egun baita ere, nire lankideak adibidez, jendearekin, herritarrekin berbe egiten dute eta esaten dute, oie, herritarrek esaten diete bian pasako una notifikazio bila, y nosotros guardamos la notificación y nos firmamos. Pero bueno, pero este no, la legislación vigente tiene razón, sí, obvia, pero... Ez dekoles berton korreoa, pues claro, entzen ja con acuse de recibo. Ya está, pelikule luze da, Ya, pero... Ya, pero es que, claro, yo, nik inocente, ridikuloa nik egin dut, txarto nik erazunaz, eta esplikatzen ari. Horrelek dira luzapen hori, eta, bueno, hartuko dugu erabakia bere momentuan. Berri hori terminatu behar da, o diktamena hain dago? Sí. Horren diktamena... Hori ja, diktamen horren gestu balio, ze ikusi balio, alegazioak egiten dabezan, eta guzti. Eta ez baluke egingo? Sí. Ez baluke egingo, pues, komisioan sartu bat, eta berriro, bere momentuko egoera berriro azaldu beharko. Diktamena hain dago? Ja, egoera aldatu da, zer, baina alegazioak. Gero pasatu da. Alegazioak, gero pasatu da, diktamena pasatu da. Alegazioak baina diktaminatu ondoren gertatu da hori bai, ezta? Bai, claro. Bai. Se espada cumplidu bere garantiak. Hola, esan dira. Espero dut, tipo hori udala datorrean lankideak eta dara jakitea. Tipo deitzea pertsona bateri ez da ondo, baina, bueno. Tipo euskera sonatuta dago. Es que tipo euskera sonatuta dago, baina, bueno, bale dio. Bale dio. Venga, listo, bai. Hori, erantzun. Bai, interkonexio elektrikoen inguruan presan atera berri da obra gelditu dituztela, bentonita dela eta ja, udarari gero, honen berri ofizialik jaso duzuen, edo presan argitaratu denarekin entera ban, o... Pentsa, berandu agertu da, baina hau lehen gertatu zana da. Lehen gelditu zan da, orain ez lehen. Eta ordurik ona egon da, gobernu askoko zeran begiralen esku, horri bilen aurrera bidek edo atzera bide, lortuta dekezen gauzak hain esku onda. Ni da egiten ez, eta gu barririk ez dakigu, bai, esan dozkue bidaliko eskuela akordiaren barri, bera, ni da egitena ez dago, zer? Tordanik ona. Ez ona, ez jatabera, ez ofizialki ezken aldean. Oin gehiago dabiltze jatabe aldean eta lemoizera bidean,
gutxienez behar ginen. Hemen zeren bai, baina gara zertutxeko tramon bada bitzera. Gehiago handi. Bueno, oraingoan bai dago aldaketa bat. Eusko Jaurlaritzak esaten du bentonita 0 patatero. Alternatiba bilatu behar ditu, zulaketari gehiago. Hori lehen bere hori zen, euren plantamentu. Plantamendu, baina erabat irikatu gabe. Bentonitarekin jarraitu izan dute. Hori den periodiko. Bueno, ez dago jakinarazpen ofizialik ez da. Badagodurik eskatzeko prozedura hori inoiz egiten den, edo berria eragina zuzeneko. Bere garaian bidali ziren. Zer da obra gelditzea? Urari bidali zitzaion eskaera horiek, baina Zulaketa obra guztia. Salaketak ipini genituenean alkateak eskatu ziren. Informazioa dute. Ez da informazio, hemen ebazten bada. Bai. Prozeduran inguruko informazioa. Hori eskatu zen, ez dakite. Baten bitxienez, bai. Irailean eta hori, gero beste. Azkeneko salaketa. Bai, hori eskatu zen, horiek bideratu zirenean bentorita salaketa horiek eskatu zen. Bidali gabenik udaletxera, ofizialki ez. Ondo legoke, ebazpena bertan egotea, jarraipena egiteko. Badaki guztela. Hori da nontzat, baina nontzat, eta horra egunero dabiltzen nantzat ere bai, jakitea. Claro, baina instituzio bada, afectada directamente por las obras. Besterik? Bai, eskolan inguruan aipatu zen batzordetan obra txikiak egiteko aurrekontuak eskatu direla eta zerbait aurrekonturik edo dagoen, zerbait aurreikusten den, zerbait aldatu den batzorde dikona. Horiek direz, 5.000 euro baino gehiago gogorruen. Horre lizitazio bat egon behar da eta pliego tekniko batzuk egin behar direz eta kontratazio espediente bat prestatu behar da, pliego teknikoak egon behar direz. Aurrekonturen bat edo zenbaki batzuk lehioen inguruan nire langideak eskatu ditu bai, eta zerbait badaukagu. Horiek, 5.000 euro behintzen dute. Eta aurrera gabiltza, pliegoak egiteko edo ez egiteko, ez da. Eta gero gehi eta eskolak berak eskari bat sartu zuten baletzen bere momentuan. Obren gaineko batzorde bat sortu, obren jarraipena eta egiteko ez da egit horren inguruan zerbait egin da eskolarekin edo obrenekin, asmoa dagoen egiteko. Juan Kardabile Eurikaz harremanetan eta ez dakit egiteko da batzarra, baina nigarren ez dugu idaztarik imi, eta gauzen zeratan, fetxatan, nik uste dut itxiko gala gero arte, aste santuen boltan. Igual ordureko zeuzer argituta aurriko dugu, adjudikazio hori buruz, bentana dena edo. Bentanak jarri batzuk perez dauz zapatutan egiteko, osak egin aldira klasea dago zen artean. Kontratazio espediente bat eta zero batzuk egin behar. Apurro eta denbora behar du horrek, baitaren, nezitazio bat. Ondino goztakago pliego bat egin. Agostura arte ez dana egingo da, zera. Tokiko lana, hori potentea da, eta denbota bat, eta sanea berda dana, eta egunak eta zuertanak badire, eta... Vale, eta azkena. Gazte planen inguruan, hausnarketarako bilera bat ingo zala ipatutan, eta ez da bilera ginda dago gazteekin, eta geratu gara beraiek begiratuko duten konsultorien bat egiten egiteko gazte plana, eta udala gure aldetik eta geratu ginen apilan erdian edo berriz ere elkarbanatzeko, zer dakadun bakoitzak, eta
hasteko Egin da gaztekin adibidea bat? bai, gaztekin bai. Eta ze nori zuzen zaio? Gazte asanbladeari, elkarteari, bidali zaio, zein den ideia bakarrik egiteko. Bakarrik gazte asanbladearekin? Hasiera batean bai, eta gero beraiek enpresa bat daukagunean, gazte plan hori egiteko, ja enpresa eta gazteak zabalduko dute herriko gazte guztiei beraien bidez. Ordu ez gara sartuko. Orduan bai gazte txokoan, bai, beste elkarte batzuetan, gazte guztiei egingo zaie konbokatoria, baina lehenengo behar dugu enpresa hori izan. Eta gazte asanbladari elkarte moduan daudelako, eta beraiek izango direlako gero hori bideratuko dutena. Zer badago gazte asko ez dagoela gazte asanbladan. Baina beraiek horregaitik horretaz ere hitzen genuen, eta zabaldu behar dela herri guztira. Ja, suposatzen dut, gazte plana egingo duen enpresak ere bere bideak izango dituela, edo bere moduak izango dituela, parte ireki hori ozera. Herri guztiari zabaltzeko, baina bai, egin dago lehenengo batzarra, bai. Besterik. Besterik ez bada, Zerako beratxe. Zergatik modu dauze eta dauze ez dituko dut.